Gabon guztiei, kirola egiteko prest, jantzi arropa, oinetakoak jarri eta 1, 2, 3, korrika, azten gara. Bai, Eusko Ikaskuntzaren mahaingurutan gaude, Radio Vitorian. Gaurko gaia, kirola egiteko 25 arrazoi. Onura psikologikoak, sozialak eta balio hezitzaileak. Bi gonbidatu gurekin, Radio Vitoriako estudioetan. Luis Mari Zulaika Izazti, IDF-ko irakaslea, pedagogian doktorea, heziketa fizikoko irakasle espezializatua. Luis Mari Zulaika Izazti, gabon. Kaixo, bardin, bai. Bueno, galdetzen izan mikrofonoa itxita zegoenean, IDF euskaraz, nola den? Bueno, soin hezkuntzako euskal erakundea. Eta, erabiltzen da, eguneroko zereginetan? Egia esan gutxi. Beste gauzetan bezalaxe, nahi baina gutxiago. Terminoak izaten dira, arazo gehien sortzen dituztenak, IDF-en ere bai, kasu honetan, termino berriak eta horiek erabiltzeko orduan, zailtasuna sortzen dira? Bai, egia esan gure alorrean terminologiari dagokionez hutsune handia daukagu eta lan asko daukagu aurretik egiteko. Hainbat hiztegi argitaratu ditugu zenbait kirol konkretuetan, dela pelota, dela futbola, atletismoa, txerrendoletza eta bat, baina oraindik asko dago egiteko. Dena den aipatu beharra, irakasleen aldetik esfortzu handia egiten ari garela azken urteotan eta alde neurrian nolabait ikasketa erdiak behintzat euskeraz eskaintzen ditugula eta pixkanaka eta irakasleak gehiago euskalduntzen ari zaizkigula. Zergatik proposatu diguzu gai hau jorratzeko Eusko Ikaskuntzaren mahaingurutan. Kirola egiteko 25 arrazoi. Beno, dena dakigu kirolak ohorezko lekua betetzen duela gure gizartean, bai komunikabideetan eta bai jendearen tertulietan eta kezkagunetan, esan nahi da kirola dela 20. mendeko kirola sozializatzea edo gizartean izan duen eraginari nolabait azpimarratu dira 20. mendeko ezaugarri garrantzitsuenetariko bat bezala. Dena den esan beharra dago, kirolaz bai asko hitz egiten dela, baina goi mailako kirolaz, eliteko kirolaz, eta ez dugula hainbeste ezagutzen kirolaren beste alderdi hori, beste ikuspuntu hori. Hain zuzen ere, kirol hezitzailea edo kirol pedagogikoa edo nolabait, kirol beste ikuspuntu baten bidez zer lortu daiteke bai gure gazteekin, gure aurrekin, eta nola ez, aisialdiko kirola, osasun kirola, nolabait guztientzako kirola. Zein dago gurekin gaur, nori gonbidatu diozu gurekin egoteko? Zein da Beatriz Garai Ibáñez de Lejalde? Hemen daukagu gurekin beste goi mailako aditu bat, pedagogian doktorea eta IBF-ko irakaslea urte askotatik, eta ez denuen persona proposatu egokio zela, nolabait gai hauek edo joratzeko eta sakontzeko. Beatriz Garai Ibáñez de Lejalde, gabon. Gabon. Doktorego tesia, egin zenuna. Gasteizen 19. mendean heziketa fisikoa derrigorrezko hezkuntzan nola lantzen zen. Horri buruzko azterketa egin zenun. Eta Gasteizen 19. mendean heziketa fisikoa derrigorrezkoa zen hezkuntza mailan? Derrigorrezko baina ez etapa guztietan, adibidez, aurre hezkuntzan bai, lehen hezkuntzan ez, bigarren hezkuntzan bai, baina nahiz eta derrigorrezko izan gero praktika egunerokoa ezen horrela ematen. Ez. Praktika oso ezberdina zen. Nahiz eta teorien bai agertu dela estatuta egon, gero praktika egunerokoa apenas ezen existitzen. Harritzen hau, 19. mendetik behintzat kontzientzian, bazegoen beharrezkoa zala kirola. Arritzen da, prestatzen gure mendeko... Hori arratzen hatzen da higienismoaren ideiarekin, gara horietan, azten da zartzen higienismo osasunaren
erreibindikazioa, eta hori poliki eskoletan sartzen hasten da. Eta orduan planteatzen da, horrentzat beharrezkoa dela, aspektu higieniko batzuk, eta horiekin erlazionatuta gimnasia higienikoa, bizikita fisikoa, eta hori bai teorikoa, bai dokumentazioan, bai legean adotzen da. Baino gero irakasleak edo daukate prestakuntza egoki horretarako, eta orduan, kasuz, esperientzia oso ezberdina dira. Eta bidez Gasteizen asko kostatzen da. Beste ondoko edo urbideko hiriekin konparatuta adibidez Bilbon edo Donostin, beranduago sortzen da. Bilbon eta Donostin lehenago sortzen da heziketa fisikoa eskoletan. Eta zer motatako heziketa fisikoa zen? Bueno, gimnasia naturala, hasiera batean aparatuekin, gero arnazketa, ariketak, eta gero ezberdindu behar da baita eskola publikoetan edo pribatuetan gehiago sortzen da. Eta batez ere multibientzat. Energekin beti beran dago. Nire garaian, gogoratzen dut, orain dela 25 bat urte, ze egiten genuen, gimnasia. Eta klase horietan. Aparatuekin, gogoratzen naiz, niretzako salaburu euske handi bat, aparatuetan ibiltzea, atletismoaren inguruko ariketa asko, bai resistentzia, bai askartasuna, garai hartako, pasadira, bakarrik 25 urte, garai hartako heziketa fisikoa aproposena zen, edo oraindik ez zegoen prestatuta. Esan nahi dut, gaurko egoerarekin alderatuz, asko aldatu da, hobetu da, orain irakaslegoa prestatuagoa dago? Bueno, inolako zaguntzai gabe, beste esparru guztietan bezalaxe, bilakaera bat eman da, eta formakuntzai aurrekenez, garrantzi gehiago ematen zaio, titulazio berri gehiago sortu dira, bai ziklo formatzaileak, bai lanbide heziketan barruan, bai moduluak, gero diplomatura, magisterio barruan espezialidadea, gero gure lizentziatura eta bar. Dena den, konten izan behar dugu ez dela egia nolabait lehenagoko garaiak edo aurreko garaiak orain baino ere okerragoak izan direla beti eta orain inoiz baino ere hobeto gaudenik. Behintzat, orduan batzegoen ibezik, edo ibez bezalako erakunderik, orain dela 25 urte Euskal Herrian? Bueno, goi mailako ikasketak hirugarren ziklokoak eta horrela antolatuta ez. Nik heldunan nion gaia zen, nolabait iruditzen zaigula aurrerantz goazela gero eta hobeto gaudela eta bar, eta lehen, antzina badirela ez zela zertxore lantzen, eta nik hemen, ekarri nahi nuke, pixkat hezkuntza informalean edo ordutegi lektiboz kanpo, eskolarruztik nolabait izugarri galdu degula motrizitatea lantzeko geneukan joera eta aizialdikoa, ezta? Bai nagusiekin, bai txikiekin, bai gazteekin? Oroar, orain bereziki buruan neukan nolabait aurren jolasak eta bar. Denok gogoan izango dugu urte batzu ditugunak edo, gure haurtzaroan nola hiltzen ginen denok, nolabait jolasean arrapaketara, eskutatzera... Aizu, nireak ez daude galdirik, Ez dakizuk ezagutzen dituzunak, baina nireak bukatzen dira nordiota, horrela gertzen direnean. Bueno, baina gaur egun ohitura gehiago dago apuntatzea leku batean edo bestean nolabait bideratutako eta lotutako jarduera itxi batzutan. Eta aldiz gero eta gutxiago ikusten da jolas librea edo aurrak benekabuz sortutako motizioa landuz eta hortan oinarritutako betiko jolas tradizional horiek edo erabiliaz. Eta ikusten dugu deno gure belanaldi eta aurrekoak nolabait alde hortan gure aldian aberaztasun handia zutela eta bere nerara motizioa asko lantzen zutela. Deno den, Luis Mari, ni galdetzen izunari erantzuna ematen edo aproposatzen garai hartako gimnasia klaseak eta egiten ziren ariketak, bai? Edo asko aldatu da, gaur egungo hezkuntzan, ze motatako klaseak eskaintzen diren. Garai bakoitzan dago hezkuntza eredu berezi bat, eta nolabait garaiko kurrikuluma edo egokitu egiten da garaiko pentsamoldea. Heziketa fisikotik kanpo ere, nolabait gu konparatzen baldin badugu, ze ikaskuntza eredua jaso genuen gure garaian, disiplina oso zorrotzarekin buruz memorizatu barreko eduki teoriko ugarikin eta bat,
nolabait ikusten dugu, garaian baloratzen dena eta garaiko ikuspuntua eta balioak aldatzen doazen heinean, nolabait ikaskuntzako ereduak eta edukiak ere horrekin bat datozela, ezta? Orduan, guri kritikagarria irudituko zaigu planteamendu gura, baina hemendik hamarkada batzutara, nolabait egun aurrera eramaten ditugun programak edo, nolabait desfasatuak eta lekuskan pokoak irudituko zaie. Beti, garai horretan ze balio dauden, zer lortu nahi da, zer helburu ezartzen dian, gizarte ereduaren arabera, ezta? Hori hemen bertan ikusi dugu, nolabait gobernu baten ideologia aldatuz gero, nolabait batetik, urte batetik bestera, nola birplanteatzen diran hezkuntza eredu eta sistema guztiak, ezta? Arritu nahi, nolabait Luismarik aipatutakoa, kirola, eta kirola entzuten dugunean, pentsatzen dugu normalean, hainbat kirol ezberdina, baina hasi da jokuaren gandik hitz eginez. Umeen joko horiek kirola dira. Bai, eta gainera nituzu, nik azpimarratu nahi nuke berak izan dakoekin gauza bat. Askotan esaten da kirola onuragarria da, eta nik uste dut hori desmitifikatu behar dela. Kirola, jarduera fizikoa. Ziketa fizikoa berez ez da onuragarria, ez kaltegarria, segun zein testenguruan, eta bere liburuan horrela planteatzen duen, segun nola planteatzen duzu testenguru eta ze esperientzia bizi duen aurrak, onuragarria edo kaltegarria izan da. Adibideak jarri. Bai, Itzilin behar duzabide, nire esperientzia nire bizen duen eziketa fizikoa, gimnasia, institutuan oso txarra izan zen. Nik rotatzen duen potroa, plinton, eta holan, orduan, esperientzia hori nire txat traumant izan zen, eta ni irrakagen iradak irakurri dut honi buruz. Baita nire, Orduan, hemen konsistentzia dira bi diskurso, errendimenduarena eta parte hartzarena, eta gaur egunean de jolasaren bidez parte hartzaren diskursoa bultzatu behar da. Parte hartzea guztien umeentzat, guztientzat baliogarri izan behar dela, guztien bere tokia eduki behar dut eta ez errendimenduarena. Baina, zoritxarrez nik uste dut errendimenduaren diskursoa nagusitzen dela gure gizartean. Eta horren eredua bazartzen ari dela bai talde, kirol taldeetan, klubek eta leku askotan. Eta horren jolasa izan daiteke horren kontrapuntua. Taleko jolasa, jokua, bagaude jarduera fiziko asko, lehiaketa gutzetzen duten, eta ez da lehiaketa txarra denik. Segun ez, eta zertarako nola erabiltzen duzen, baino batez ere ziketa fizikoan, eskolako ziketa fizikoan parte hartzerena. Guztientzako ziketa fizikoa gutzatu behar. Demagun, nire bezalako aita batek esaten dizuela, edo planteatzen dizuela, kirola beharrezkoa da, ona da, eta orduan pentsatu dut, denbora gutxita daukagu, baina pentsatu dut, nire semea, puntatu dala, bere izena eman du dala, ez dakize futbol taldean, azteko. Zer esango zen idate? Luismari. Guraso bezala, garbi izan bezala, jarduera horretatik, berak ekarpen eta gura ugari ekartzakela, baina eta ikuspegi egokiarekin lantzen bali badu. Hau da, helburu bezala edizaiola esarri bere buruari goimailara iristea, eliteko txapeldun edo kirolai profesionala izatea, zen hori oso zaila litzateke. Hau da, estadistikoki horrela oso gutxi iki daitezke. Aldiz, nolabait berak gozatu dezala, ondo pasa dezala, guztora ebideia, eta hartaka, jongo da ohitura oso zentzu bat eskuratzen, kirolaz gozatzen, disfrutatzen, lagunak egiten, eta biharko egunerako aizialdi garairako edo bizi estilo aktibo bat eskuratuko du, eta gira agian, gaitasuna balin badu eta jarraitu nahi balin badu, agian ikusiko dugun ora iritsiko den. Mezu horretatik, kirolari profesionalak zor daitezke, bai? Bai. Nolabait, zenbaitek esaltzen duten mesua da, ez balin baza oso gazterik azten, eta horrerako bakarrik berandu egira eta esan iritsiko. Eta badauden bat ikerketa, nolabait hori usteokar hori edo tabu hori dortan bere usten dutenak, ezta? Orduan, guk aldarrikatzen duguna da, nolabait, haurtzaroan guztiei ireki bertzezkiola ateak, guztientzako kirola izan behar dula osasuntsua eta ezigarria,
Eta gero, denborarekin, beste heldutasun badutenean edo beste gaitasun badutenean, ikusiko dutela zeintzuk nahi duten, eredu horretatik edo murgiltu abiatu. Ez egin alderantziz, haurtzaroan, alik eta gehienak hartu, bidean, jendia, aspertuz, errez, joan dadin, eta gelditzen direnekin, edo zerbait egin, baizik eta alderantziz. Nolabait guztiontzako kultura bat edo bultzatu, sustatu, denek partzatu dezaten, denak beren mailara gustora hili ditezen, eta hortik hartengo da, nolabait, aizialdirako saletasuna, guztiontzako kirola, osasun erako kirola, eta gero gutxi batzuk jarraituko dute nolabait goi mailako kirol horretara bideratuta. Gure inguruko klubek, elkarteek eta abarrek, Beatriz, ze kirol mota bultzatzen dute? Kirol profesionala, ala kirol ezitzailea? Nik estadistikak ez dituten eskura, baina nik ikusten dudanagatik nire inguruan, batez ere reproduzitzen diren ereduak errainemenduko diskursokoa dira. Batez ere lehentasuna irabaztari, lehiaketari. Batean, igandean, horra gorrokaretik entrenatzen dugu. Bai, ez, kasuz kasu, eta lurralde badakit ezberdinak esperientziaz berdina daudela, eta ez dakit orokortu daiteke, nik ikusten duana batez ere errainemendukoa da. Importantean azkenean, lehentasuna lehiaketari, irabaztari. Eta hori izan behar da, menpekoa, ez dakit parte hartzaren menpekoa edo, ez dakit, beste aspektu edukatibo kontutan hartu beharko lituzkit. Nik uste dut, han, lehiaketa aurretik jartzen denean, lehentasuna aurre ematen zenean, orduan han zerbait utzi egiten dela. Hori da aldatu behar dela. Etxetan duzunean, Luis Mari, adibidez, 14 urteko mutil bat fitzatu duela atletikek, eta hortik aurrera lezaman biziko dala, eta han, elkartuko ditula ikasketak eta futbola, ze pentsatzen duzu horren inguruan eta? Nik uste, horrelako kasat, denok ulertu beharko dutela, estadistikoki salbuespenak direla. Eta kontu izan behar dugu, horrelako mezuak ze eragin sortzen duten jendeen artean. Bai hainbat gurasoen artean, eta bai hainbat gazte eta nerabeen artean. Batek hori lortu duela eta, deni burua ezartzen zaie, bera urrengoa izan daitekela. Eta denoak nolait hori, estadistiko hori, ia ezinezkoa dela. Baina ulertzen duzu atletikek horrela jokatzea 14 urteko gazte batekin? Bagien ez dut inondo ulertzen. Hau da, lehen aipatu dena, hainbat ikerketak frogatu dute, eta hainbat kirol federakuntzetan ikusita urteen poderioz, politikaz edo estrategiaz aldatu egin dute. Ikusi dutelako, iten zituztela oso gazterik, beraien bizilekutik hartu, konzentratu, errendimentu goi mailako zentrutan eta bar, eta naizak gaitasun fizikoak, genetikoak edo berezkoak izan, urteen poderioz, ituzuten utzi. Eta adin egokira iristeko zeudenean, hori baino lehen nolabait utziten dute, ezin dutelako jasan bizi horrek eskatzen duen erritmoa, presioa eta bar. Nolabait aldatu dute plangintzaz, eta orain iten dute beren bizilekoa jarraitu dezatela internatzen, noiz behinka konzentrazioak eginaz, baina ez hain goizo konzentratu familitik kanpo. Atzeko argitu dugu, kirola berez ez dala ona. Ona ez txarra, segun nola erabiltzen den eta segun testimulua. Baina ondo erabiliz gero, botikariko dena, omen da. Zuek esaten duzunaren arabera, hemen daukate liburu bat, kirola egiteko 25 arrazoi, onura psikologikoak, sozialak eta balio ezitzaileak, pozima ederra. Zer da liburua, eta gero hasiko gara pizkanaka onuri buruz azaltzen. Komentatu duen bezala, behar dan bezala egin ezkeo, edo baldintza baten barruan egin ezkeo, kirolaren bidez, daukagu tresna oso egokia, bai osasuna lantzeko, bai balioak lantzeko, eta bai hainbat onura eskuartzeko, modu errexian, inertian, gizartu ziren. Eskuen artean daukadan argitalten hau, nori eman diozue, ez dakit banatu duzue ikastetxeetan, edo? Esan barra dago, hemengo foru aldundiak edo nolait ulertu dutela lantertu damek duen balio interesgarria eta zentuan. Nabakoa ere bai? Baita ere. Hainbait lekutan edo banatu dugu. Falta da, adibidez kasuntan, baina beste batzuetan badago Arabako diputazioaren simboloa eta bar. Baina, kirola egiteko 25 arrazoi. Onura psikologikoak, adibidez, onura psikologiko buruz zer esan?
Bueno, hainbat ikerketek frogatu dute ariketa fisikoa maiztasunez egiten duen jendeak, nolabait hainbat ondorio edo jasotzen ditula zentzu horretan. Besteak beste, ongizate psikologikoa edo bienestar psikologikoa delakoa edo. Frogatu dago, hori ariketa fisikoa egin ondoren, nolabait hainbat endorfina eta sortzen dituela gorputzak ejerzio horren eraginez. Eta era berean, bien bitartean, egiten duzu deskonektatu eguneroko arazoetaz eta astu egiten zara, eta nolabait, hortikan besteak beste duen eragin positibo hori. Dena den, Beatriz, demagun, orain entzule batek, hau entzunez, estresa jota dago, eta pentsatzen dut. Bukatu da. Bihar astelena, azten naiz, kirola egiten, kendu nahi dut gainetik daukadan estresa, hobeto egon nahi dut, ondolo egin nahi dut, nire arazoak, eguneroko arazoak astu momentu batez, entzun diot ezakit nori oso ondo egiten dula azten dula dana, eta eguna bukatzeko adibidez, ezin hobea dela kirola egitea. Egun batetik bestera, ezin da horrela. Ez, lehenengo da, lehenengoa profesional batekin itxin beharko zuen, jarrera fiziko profesional batekin, bere interesan beharren eta eskakizunen arabera programa on bat egoki bat prestatzea, eta ero laguntzen guruan ekitzea jarraipena. Orduan, gimnasioa joan behar dut, profesional batekin itxiteko? Bueno, gimnasioan, nik uste dut profesional prestatuta dela, eta orduan haiekin ikustut itxegin behar dela, importantea dela, eta programa norbera dintzat izan behar dela. Ez du balio dozein programa guztintzat behar din edo... Ni bakarrik ezin dut buru antolatu. Demagun 25 urte kirola egin gabe. Eta esan, azten naiz, ordu bete, ez dakize, padre egiten. Ni Beatrizekin bat nator, batetik profesionalen laguntza aipatzen dugunean, batzetik egongo litzateke nolabait azterketa medikoa edo, apixat ikusteko une horretan ze gaitasun maila daukagun, eta horren arabera intensitate dagokienez egokitetako jarrera egin ahal izateko, hartaka hasiera ez genduke hain zaila, hain aldapagora ez ditzeguke egingo, eta gero bestetik, progresio egokia jongo ginateke, eta gure horrekuntza horretaz jabetu ingo ginateke. Kontuan izan behar da, kirolan batean hartzen den jendearen artean, erdiak zeigarren hilabeterako utzi egin duela ja. Nahiz eta hasiera batean motivazio maila handia izan, gero, balin baduzu behar bezala programa egokitzen zure egoerara, nolabait zaila izaten da motivazio hori mantentzea. Horregatik, adherentzia edo atxikimendu maila hori mantentzea aldera interesgarria da, talde batian sartzea, eta horrek sortzen duen talde giroa, ondo pasatzea, lagunak egitea, motivazio estrinsekoare bilatu behar dugu. Nolabait, ez bakarrikan zuzenean jarduera fizikoak eragiten dizkigun onurak, baizik eta horrekin horrei lotuta dihoazten, ambientea dela, afaritzen bat egitea dela, laguntza alde hori, bilatu behar ditugu beste estimulu batzuk edo gehigarri moduan. Eta hau dana lortzen da, benetan, hasiko nahi gaur bertan, bizi kalitatea ongizate psikologikoa. Autoestima, osasun mentala egokia lortu, estresa sortzen duten eragilei aurre egitea, depresio egoerak arindu, adimena garatzen laguntzea. Mundiara bek? Hori dira bilatzen diren baloreak, eta nik uste dut handa dela eta lortzeko posible direla. Importantea da, iraginak profesionalekan partean daudenak, prestakuntza egokia eukitzea, eta, zuri laguntzeko Maria Bila jartzea. Kirola emo duzue, txerriak. Egin dut momentu honetan, riumetiki dauzkat eta oso denbora gutxi daukat kirola egiteko, baina, paseo, mendia eta olako bizikleta da. Kontuan ezan behar dugu, joaten garen hortikan izaldiak ematera, eta jenderin egin komentatuz, kirola egitea zinona den eta bat, jendeak ipatzen ditun zen mugak ditun, ze baldintza ditun, eta nolabait ezin eskoa dela. Zaten behar dago, kirola egitea diogunean, nolabait zentzu zabalean ulertu behar dela, gu nolabait alderkatzen duguna da, bizi estilo sedentarioa alden neurrian hortik urruntzea. Ariketa fizikoa. Hori da, zaiatzea kotxia gero eta gutxago erabiltzen, alegintzea oinez gehiago joaten, ascensoria gutxago erabiltzen, eta nolabait, gure bizi ohituretan edo pixkanaka, horrelako ohitura oso zentsuak edo alden neurrian sartzen.
kontuan izan behar dugu, esaten dela, egunean ordu erdia oinez ibiltzea edo nolabait nahikoa litzatekeela ondorio hauek edo jasotzen hasteko. Gaur egun daukagun bizimoduarekin gertatzen da, egian asko lan egiten dugula azpian zehar, gero demagun igandean esaten dugu, iketa pizkate ingudet, baldere jorazoa sortu bete ibiltzen zara eta lur jota zaude. Lehen aipatu da pizka bat, nolabait esfortzu egiten behar dela egokitua zure mailara edo zure egoerara. Orduan, astean behin egitea eta gero geldikan egotea, ez da protokolo egokia edo nolabait aipatzen da, astean 3 egunetan edo gutxienez zerbait egitea. Nolabait esfortzu ondoren atxeden ahonda etortzen da rekuperatzeko, baina gero berriz ere estimulua nolabait jarraien edo ekertzen eman barko litzateke, zen astean behin egitea, nolabait oso motza gelditzen da gorputzak adaptazioak edo moldaketak edo izan ditzan esfortzu horre eraginez. Batzuek lo egiterik entzun diote orduren bat kirola egiteko. Izoko zazpietan eta jendea ikusten duzu kirola egiten kaletik. Segun eta zenbat ordu dituzun lo egiteko ere bai, baina. Hori lehentasunaren arabera. Norbaitek ematen badio lehentasuna horri, ni ondo behitzat. Nik uste dut ohitura dira, eta ohitura horiek eskola landu behar direla, edo hasi behar direla. Ez baldin baduzu ohiturarik eta batean astea ariketaren bat edo kirolen bat edo erdora fiziko bat egitea, ez dakit, puntuteraino komeni den, baina nik uste dut komeni dara, txikitatik eskolan eta horren guztua eta... Gazte asko galtzen dute ohitura hori, eta ni adibidez galdu nuen, gutxi arabera, 18 urteekin. Unibertsitatean hasi nintzenean, beste bizimodu batzuk, eta zer esan diala nien azten zarenean. Orduan, hori izan daiteke, adina. Hor, noaiteko bilakara bat edo ematen da, ezta? Eta ikusi azken urteotan, noait nerabezaroan edo adolescentzian edo goizago usten duela jendeak eta bereziki nesken kasuan. Gure gizartean, gurasoek edo oroar helduok asko baloratzen dugu mutikoek jarraitu dezatela kirolari hon ateratzen zen edo, eta aldiz nesken kasuan balorazio desberdina daukagu zoritxarrez, eta haiei lehentasun ematen dugu ikasketetan zentratu lehila eta esan barra dago ikusten dela urte batzuk igar ondoren gerora berriz asko bueltatu egiten dira, nolabait itzuliten dira zerbait egiten aztera. Baina lehen behar komentatzen dugun bezala gaztaroan eta haurtzaroan ez balimada landu zailago izaten da helduaroan portaerak eta jokabide ohiturak sustatzea ez balimada lehen digan hori landu. Onura psikologikoekin bukatzeko, Beatriz, suposatzen dut hau ikusita eta hainbat kasutan psikologoek gomendatuko dutela kirola egitea. Bai, psikologoek, medikuek, osasunarekin erlazionatuta, denaren osasunaren konzeptuare definitu behar dela. Osasuna ez da bakarrik onura fizikoa, psikikoak, soziala, erlazionatzeko besteekin, eta ingurumediarekin errespetu eta ikustu bai ez. Bigarren kapitulua, onura sozialak. Sozializazioa almena arrazten du, etorkinen integrazioa arrazten du, portaera desegokiak eta antisozialak saiesten laguntzen du, droga menpekotasunaren abasari horre egiteko aukera baliagarria da, eta bar. Ez dakiz zergatik, baina etorri zait gogora Gasteizen gizarte etxeen papera. Agian beak ni baina ere ezagutuko du, baina horretira joan gabe hemen bertan ere Gasteizen baditu hainbat elkarte eta hainbat talde, besteak beste kanpilakoa edo, kirolaz baliatuz horrelako funtzio soziala eta interesgarria betetzen dutena. Horrelako esperientziak hemen Gasteizen alde zaharrean, badago kanpilo zentrua, eta jarduera fizikoa erabiltzen dute, integrazioa lantzeko, terresteko, eta nik uste dut urte piloa ematea. Gizarte zela, auto elkartea bera? Gizarte kultur zentruan eta han kareko izitzailekin hasi zen, orain elkarte bat kirol elkarte sortu da,
eta nik uste dutan da zorban politeiten eri dela espaldian, eta, bueno, igual eta oso zaguna, gizonekin da, emakumeekin da? Gehien bat gizonekin, eta hori da askotan kritikatzen diguna ez, neskak, beste kulturako neskak adibidezan alde zarrean dauen kulturak, arabiarrak edo beste hainbat kultura, igual emakumeak neskak txikiak direnean edo 12-11 urte arte ezartzen dira bako taldeetan, jarduera fizikoa, baina gero adin batzitik aurrera jausten dute. Eta batez ere erabiltzen dituzten medioak edo edukiak, futbol, futbitoa, pilota, eta mutile izan dute, gehiago. Hori neskak aparte eratzen dira. Ezakit, ariketa fizikoa egiteko, Gasteizen printzipioz, ezakit atxera ere egin dugun, azken urtetan, edo beste leku batzuetan, heltzen ari diren Gasteizek duen mailari kirol munduan eta, baina printzipioz Gasteizen erraza daukagu kirola egiteko. 12 gizarte eta ikusten da beti beteta, ordu batzutan, ikastaroetan sosketak egin behar dira, jende gainezka dagoelako, ordu gehienetan jende asko dago, mugimendu asko, bai jende nagusia, bai aurrak, eta horrenik zut arrakastatu da direla. Ezakit beste hiri batzuetan, baina ematen du, bere garaien alkatea izandakoa, hainbeste ikasitakoa zola. Hainbeste pista eta hainbeste igeri leku eta hainbeste kirol instalazio 12 leku ezberdinetan Gasteizen. Bai, egietan, komentatu esan bezala, leku privilegikoan gaudela esan daiteke, instalakuntzi dago kinez eta bat. Dena den, pixat kontrapuntua saltzaldera edo, nik bai aipatuko nukela, lehen komentatu deneran, nolabait gure gizartean edo, goi-mailako kirolak edo lehiketakoak edo, izugarrizko jartzuna eta eragina duela komunikabideetan eta bat, eta honek, nolabait kirolak lortzeko eredu edo ikuspegi zehatz bat saltzen duela gehien bat. Eta zenbait honetan nolabait egiten zegula hori dela egokiena aurren artean edo bultzatzeko. Eta bai uste dugula agian eskola kirola edo kirol ezitzaile esan behar lukeen horri dagokionez, zenbait kasutan agian beste balio batzuk eta beste ikuspegi bat edo zabaltzea agian interesgarria izango litzatekeela. Gehiegi hitz egiten da futbolari buruz komunikabideetan, eta horren ondorioak ere izango dira, aukera edo kirola aukeratzeko orduan. Futbola ez da ariketa fisikoa egiteko orduan kirolik aproposena? Badaude hobeak? Ni ez nintzatek hasiko motrizitate aldetik eredu bat inpozatzen egokiena bezala edo. Nik uste dute bakoitzak bere jaletasunen arabera aukeratu behar duela zein jardueraren gehien asetzen duena. Bakoitzak aukeratu dezala, ikusi dezala, zeinekin ondoen identifikatzen den, gehien gustatzen zaien eta ondoen pasatzen duen. Nik uste interesgarria litzatekeela aurkaban diversifikatzea, pixazkendia banatzea, eta horrek aukera emango lieke hartaka denak protagonismo bat eskuratu zezaten jarduera desberdinen batean. Badago kirol ezakit, hau da kirolik aproposena forman, sasoian egoteko, hau da. Ez, pertsonen arabera eta beharren arabera. Ez atletismoa, ez zirringa, ez dago bat. Parekatzen dira kirol batzuk atria batzu, onura batzukin, eta hori bai, kerketa nik uste dut, norberak aukeratu behar duela bere kirola, bere jarduera fizikoa. Baina badaude kirol gogorragoak, esan edut adibidez, pilota, euskal pilota. Araban ez dautagu pilotaririk, eta askotan esaten da, pilota jolazten dela herrietan, eta ez hirietan. Kirol gogorra handalako, eta edo atletismoan. Normalean, atletismoan aritzen direna, eta txikitatik azten diranak ez dira beratzak. Humiliak izaten dira. Hori soziologoak edo betxo azalduko duteke edo nolabait zenbait kirol egon dira lotuta nolabait esparru sozioekonomiko edo berezi batzuekin edo. Egia da, herri kiroletako partaideak edo normala den bezala, kasu gehienetan izan egiela herri giroko eta biztanle gutxiko lekuetakoak eta horren nolabait, bere esplikazioa eta badu. Eta hainbat kirol, orain nikan, nolabait elite edo sektore bezalatzen edo lotu dago, pixkat iztarrakuntza horiek edo jarduera horiek gaizki direlako.
tenis eta. Parece zuentzako zaila dela, baina ez da... Orduan, pixkanaka, nik uste ari direla baldintzaik edo mugabiek apurtzen. Eta ikusten dugu, gero eta gehiago maila sozioekonomiko beko jendea iristen dela duela gutxi arte betatuta zituzten zenbait jardueretara, eta aldiz ikusten ditugu baita ere hiriko zenbait pertsona edo hain kirol orain arte nolabait atipikoak izango lituzketen. Onura sozialen artean aipatu dugu droga menpekotasunaren arazoari aurre egiteko aukera baliagarria dela, Beatriz. Irakaslea izan da, aditua izan da, pero irakurtzen duzunean egunkarietan dopinak eta bar, zelan ikusten duzu, hori, gaur egungo kirolean. Bueno, nik uste dut hori erlazionatzen dela gizartean giza balorekin eta zer lortu nahi duzun. Zerrun, aurra gaztetik edo txikitatik ikatzen nahi badu beraren txet autostima edo ezakite onura psikologiko batzekin relazionatuta ziurtasuna bera jakin behar du zer nahi duen eta horren aurrean gai izango da ez ezateko edo erabakitzeko zer nahi duen bere bizitzen eta dopineetan ikustu dut hori dela kirolaren alde txarra edo zekuteraino lehiaketa edo lehiaketa irabazteko beste baloren gainean jartzen den. Kezkatzen zaitu profesionala bezala? Bai, askotan hori lehen komentatzen genuen kirola onuragarria dela, baina kontutan hartu behar da kaltegarria ere izan daiteke eta gehiagizko ariketa edo gehiagizka arrezkatzea irabaztea lortzeko nik uste dut ez dela oso eredu ona umentzat gaztentzat. Hau ere gertatzen da, Luis Mari, kirola hainbat unetan ikuskizuna bihurtu balako? Bai, hori da, lehen komentatzen genuen bezala, kirola kontzeptua oso zabala da, aterki horren azpian edo nolabait ikuspegi oso desberdin azaltzen dira, eta muturreko egoera bat da izuzen ere nolabait komunikabideetan edo etengabe daukaguna. Eta hori da nolabait askotan saltzen dena gizartera edo. Eta horrek ekartzen du nolabait zenbait gurasoek begitxarrez ikustea beren seme alabak jardera horietan sartu nahi izatea eta bar. Lehen aipatu duzun bezala, honen inguruan industria batzuk edo enpresa batzuk, negozio batzuk antolatzen dira, eta bien helburua nolabait da etekin ekonomikoa sortzea. Eta helburua ia ez denean kilo jarduera bera, baizik eta beste helburu batzuen menpe gelditzen denean, horrelako ondorioak eragiten ditu zeharka badare, ezta? Eta nolabait uste dugu mezu desegokia saltzen dula aurre begira edo gizarteari begira. Suposatzen du, zuen artean askotan aipatu duzuela, ezitzailerik txarrena izaten dela, demagun futbolen kasuan, futbol zelaitik gertu, aita edo ama, bere oiuekin eta euren gauzekin. Bai, gero dakidun bezala, zaletuak askotan egoera emozional horiek direla eta ez ditu kontrolatzen, eta papera galtzen ditugu edo iparra galtzen dugu, eta nolabait gure zemala bentsat benetan jarduera desegokiak izan daitezkenak edo konturatu gabe bultzatzen ditugu. Orduan, lehen komentatzen genuena, jarduera ezitzailea izan daiteke. Jakin egin behar da horrelako egoeretan eta autokontrolatzen edo ikasi edo. Gatazka nola konpondu, elkarbizitzarako baloreak bultzatu behar direla, eta horri buruz analizatu, reflexionatu eta kritika bat egin eta horren inguruan. Desde luego, helburua beti izaten da, lanun bat edo igande batean, irabazi. Hori da. Hori ondo dago, rendimenduaren ikuspuntutik, arlo profesionalen baina nik uste dut hezkuntza arlotik hori ez dela izan behar. Eta guk bultzatu behar duguna. Guk bultzatu behar duguna pertsonaren garapen integrala. Tardun, ziketa fiziko jarduera fizikoa bide da hortarako, eta oso baliotsua. Balio ezitzaileak, bukatzeko onurekin. Kiroltasuna eta joko garbia bultzatzen ditu, solidaritate espiritua, errespetua, arduratzua,
izatea, esfortzuaren kultura azpimarratzea, autokontrola, autodisiplina, berriz, izugarria. Bai, etengabe ari gara aipatzen, nolabait ambivalentea dela edo bi aurpegiko txanpona dela. Eta benetan behar den bezala kudeatuzkio edo bideratuzkio daukagu lanabez edo tresna paregabea, gure seme-alaben da gure aurren heziketarako, eta gu ez gera azpartuko nolabait aldarrikatzen ikuspegi honen alde lan egin beharko dendukena guztiok, bai hezkuntza mundutik, bai familigiretatik, bai komunikabitatik. Uste bai dugulako benetan pena merezi duela nolabait gure belaunaldi berriak edo hildo honetatikan edo nolabait larratzea. Bi gazte, batek kirola egiten duna, besteak egiten ez duna. Zuek, ez dakit, antzemango zenuketeke, zein egiten duen kirola eta zein ez? Bueno, hau da panazea bat. Ari gara esaten dela aukera interesgarria edo baliabide egokia izan daitekela. Baina nolabait kausa efekto edo arrazoia zerratia eta ondorio horretan ez da eragina ehunekoa. Aldagai asko partatzen dute pertsona baten jokabidean eta portaeran, kontzen izan behar da nolako famili giroan bizi den, hezkuntzan eskolan zikita mota jasotzen duen, hortik kanpoz ingurubidetan bizi den, eta bar. Pertsona bat da eragin eta aldagai askoen ondorio eta maitza. Guk esaten duguna da, hemen izugarrizko aukera badaukagu. Ea ados ikusten garen, hori aprobetxatzeko. Nik esango nuke, adibidez, hainbat urterekin, kirola egiten baldin baduzu, azteko normalean lagunak egiten dituzu, edo eta kirolari egiten baldin baduzu eta urrengo gunean goizeko bederatzitan ez dakit nuen egon behar baduzu, horreko gauean haien hobeto pentsatzen duzu eta ez zerako bidea lehenago hartzen duzu, baina ez dakit hau dana, kasuan kasu, ez? Bueno, gaur egunean ikustut gizarteak ala eskatzen du, ez giza balore berraskuratzea eta honen hildotik, ez dakit dena baino batzuk bintzat lortu aleitazke, eta nik ustut horren bidea jardora fiziko zu balioarra dela, eta horretan. Nik ere beste behin, errepikatu denuke, nolabait, liburuzka hontan modu sintetiko eta simple eta eskuragarri batean, zaitu gara biltzen, nolabait, hainbat ikarketek eta frogatu dutena. Hau da, hau ez da novela bat, hemen ez dira hipotesi behiritzi batzuk azaltzen, baizik eta nolabait kontrastatutako ondorioak edo. Orduan, nabarmendu nahi duguna da, kirol ikuspegi edo eredu egoki baten bidez balio hauek landu daitezkela, onura hauek jaso daitezkela. Horrek ez bezan nahi, erosen kirol egin da erosen modutara berez beti hauek eskuratzen direnik. Desde luego, legura irakurtzen baldin baduzu, eta ez bazara kirola egiten azten, zoro zaude. Edozein horri aldetan nahi dira, arrazoiak kirola egiteko, sasoian egon, osasuna hobetu, gaztetasunari eutxi, argaldu, medikoaren esanak bete. Bakoitza egin behar du bere motivazio iturria edo bilatu. Lehen aipatu dugun bezala ez dagoela kirol jardura bakar bat guztientzako errezetatzeko modukorik, baizik eta bakoitzak gustora bere zaletasuna edo azetzen du jardura desberdin batekin, bakoitzak bilatu behar du zein den bere gustoko ariketa hori, ez da? Eta gero kirola usteko arrazoiak, lehenengoa, Beatrizek aipatutakoa, denbora falta. Gaur egunen gure gizartean esaldian gero eta okupatuta daukagu. Eta bai gure seme-alabak, eta orduan bilatu behar da nik uste dut liburu honetan, nahi planteatzen dituen baloreak eta nahiko dela persona da konbezitzeko, gutxinez saiatu behar dela. Eri zaidake amaitzea gustatuko, zuek ez dakit, aipatu nahi duzuen zerbait, aipatu gabe jatia edo, beraz, bukatzeko. Eta zirazki nik planteatutako gauza askotan, agian ez zaudete ados, edo ze galdera eta bar, baina ez aitezte joan hemendik, zerbait garrantzitsua aipatu gabe. Gai honekin bukatzeko, Luis Mari.
Bueno, nik aipatu bakarrik, hori, askotan entzuten izango gendula, berez ona zela kirola egitea eta bar, baina, saiatu garala hemen, pixkat labur biltzen, era ulerterrez batean, nolabait arrazoi ugari dela horretarako, eta ea, denok bakoitzak bere mailan, bakoitzak bere neurrian, bizi estilo aktibo horren aldeko urrats bat edo ematen dugun. Benetan pena merezituta. Bueno, ni azpimarratu nuke, hemen beharrezkoa dela jarduera fisiko profesionalen aldaketa gutxienez erreflexio bat honi buruz, eta benetan, prozesu konplexua dela, baina honi buruz, epe luzerako baldin bada gutxienez talde lanak edo hau kontutan hartzeko eta erreflexio bat. Kirola nolabait sartu behar da gizarteko hainbat lekutan oraindik sartuta ez dagona edo esan nahi dut, edo gizartentzen planteamendua. Nik uste dut, azpimarratu diren komentatu duguna, nik uste dut jarduera fisikoa eskubide da guztientzat. Eta bai persona nagusientzat, bai gaitasun arazo dituztenentzat, bai zailtasuna dituztenentzat, guztientzat eskubide da dela. Eta hori bultzatu behar dela. Ekarren hori. Bismari, Beatriz, iei, eskarrik asko. Jorratu duzue gurekin, kirola egiteko 25 arrazoi. Argitalpena nahi izan ez gero, Bismari zer egin behar duen zuleak. Liburu denda arruntetan edo eskuratu dezakete. Ondo da. Eta bukatzeko, gogoratuko dizuet, datorren astean izango den ekitaldi bat. Oraintxe, bete dira aurten, mai inguruen 10 urte. Arabako uinetan. Orain dela 10 urte, hasi ginen mai inguru hauek egiten. Hori dana ospatzeko, asteazken hontan izango da Montermoso jauregian ekitaldi bat, arratsaldeko 7:00, han elkartuko gara guztiok, hemen parte hartu duten guztiek 10 urte hauetan, nolabait ospatzeko 10 urte horiek, urte muga ospatzeko. Beraz, horrekin, bukatzen dugu, biei esker esan bezala, eta zuei entzulei badakizue, datorren asteburuan hemen egongo gara berriz. Eusko Ikasuntzaren nahi buru berri batean, beste gai batekin. Batez daki, zei izango den. Aio! Para cualquier duda, sugerencia y demás, Eusko Ikasuntza tiene su sede en Vitoria-Gasteiz, en la calle San Antonio, número 41. Telefono zenbakia, 945-23-15-52. Hau da, 945-22-5-2. Nahi duzunerako, hor gaude.